ginen momentutik, gure helburu nagusitako bat Orioko ikustaraztea da, eta horregatik daude. Egun hauetan, Orioko balkoi gehienak sarez apaituta ikusi ditugu. Sare horien atzean historia asko dago, eta historia hauek gaur hemen dauden emakume asko josi dituzte. Horregatik, inoz zaitezte mesedez, zaregile zareten eta izan zareten emakume guztiek holtza gainera. Itsasoa eta bereziki arrantza, historikoki Orioko herriaren sostengua eta izaera izan da. Hau, ezinezkoa litzateke zuen gabe. Zuei, itsason daudenan baitan bizi zareten eta izan zareten horiei, etxean zaintza lanetan geratu zareten horiei, arrantzalek lemailen itsasoratzea albideratu duzuen horiei, gaur zuei gorezarre eta omenaldi egin nahi dizuegu. No coge. Ahora sí. Itzalean egon bazarete ere, zuen lana oso garrantzitsua izan delako. Eta beraz, balearen eguna arrantzaleena ez ezik zuena ere badelako. Mesedez, jaso zazue zuentzat prestatu dugun oroigarri hau. Eta orain, Rosi Lazkano prestatutako bertsoak kantatuko dizkigu. Mila bederatzireun da lehenengo urtean, naiz ez ditugun hartu aintzat gaur artean, emazte eta ez lanan faltian, gizonezko karrantzan ziran bitartian. Kostume egindako 11 emazte, aita ikusi gabe igual 5 aste, etxean bazutenak eiteko hainbeste, moiara joango ziren deitu bezain laizte. Pixuz ez ziren 1500 arrua, ala ere nola ez txamurtu barrua, aitortzea ez denez ekintza arrua, ardezatela gure txaloen horrua. Horrela ez bada herriari gaude, zenbat lan egiten zuten goizta arratzalde, balearen arrantzak zituen bi alde, eta gu gaude biei kantatzean alde, eta gu gaude biei kantatzean alde. Egun ondaroi, eskarrik asko, gurekin gurekin zelako, eta guztioi hainbesteinoko nola zatu. Berotasun hau bateatik arago. Bereziki behin dituzke ondoren izendatuko izkitu dutenak omen